grabatzen ari garen unean arratsaldeko 6 eta 6 minutu diren honetan, atzo aurkeztu zen Lauterdiko Eusko Label txapelketaren nondik norakoak eta pronostikoa emango ditugu. Gogoratuko dugu, aurtengoan ere hainbat pilotarik hartuko dutela parte eta asteburu honetan jokatu direla aurre kanporaketak lehen mailari dagokionez, lehenik eta behin Agirrek eta Zubizarretak jokatu zuten eta bertan Agirre atera zen garaie, bestalde batetik berriz Asperen aldetik Elezkanok eta Dario jokatu zuten eta bertan Danel Elezkano izan zen garaie eta honen bestez honelaxe geratu dira asteburu honetarako kanporaketak eta kanporaketak esaten goazen enean pronostikoak ematen ere joango gara noski. Lehen kanporaketa Artolak eta Agirrek jokatuko dute Agoizen ostiralean, bertan Asier Agirrek esan dugu asteburu honetan jokatuko duela eta bestea Iñaki Artola izango da, hemen Iñaki Artola aterako da nik uste favorito, pilotari oso bizia, azken norgehiagoketan gainera asko jokatzen ari dena, ematen duena puntu bat gorago eman duela uda honetan naiz eta txapelketak ez jokatu eta ikusiko dugu txapelketaren presio honekin eta abar nola moldatzen den, baina hasiera batean behintzat, Asier Agirreren aurka favorito irtengo da alegiko pilotaria. Zer egin beharko du Asier Agirrek norgehiagoka aurrera ateratzeko, argi dago Artola alde batetik bestera mugitu eta bere doaiak erakutsi, baina egia da uda honetan behar bada Asier Agirrek kamuts xamar bat ikusi dugula ez, tantoak amaitzerako garaian eta asko kostatu zaio arrotxapearrari, gero defentsan eta kosta egin zaio eta horiek guztia kontuan hartuta Iñaki Artola favorito nabarmen xamar ere hartu daitekela esan daiteke. Eta Iñaki Artolak irabazi ezkero Jokin Altunaren aurka jokatuko luke hilaren 13an, beraz norgehiagoka honetako irabazlea Altuna eta Elordirekin batera sartuko litzake multzoan, eta hori izango litzake euren afera. Gero, Jaka eta Larrazabalek jokatuko dute larun batean Laudioko areta pilotalekuan, eta hemen Eri Jaka aterako da favorito. Eri Jakak uda oso ona egin du orokorrean, ongi hasi zuen San Fermin torneoko Lauterdiko finalera iritsi zen, gero pixka bat Mastersean kosta egin zitzaion, baina azkenerako Mastersa bera ere ongi bukatu zuen eta une oso honean dago. Jaka gainera Lauterdikorako doai handiak dituela erakutsi du azken urteetan, batez ere saketik min handia egiten duelako eta gero azpiko posturak eta errematea oso ongi menperatzen dituelako Lizartzarrak. Aldiz aurrean, txapelketa nagusi batean, lehen mailako txapelketa batean, debuta egingo duen Larrazabal izango du da honetan baikon protagonismo handia izan duen pilotaria izan da, eta urten lehen txapelketa nagusia jokatuko du Lauterdian, Unai Lasoren lekua hartuko du aurrelari amurrioarrak, eta egia esan, iruditzen zait oso aukera polita duela erakusteko zertarako gai den. Behar bada oraindik ere goizegi iritsi zaio aukera, baina ez du aukera alferri galdu nahiko, eta zer egin behar du Jakari irabazteko, lehenik eta behin sakean min handia egin, Larrazabalek duen arma handienetako bat sakea baita, bizitasun ikeragarria ematen dio azpikaldetik eta horrekin egin behar dio, eta gero Jakari arnasik hartzen ez utzi, eta ez baldin badio arnasik hartzen uzten, erne, hala ere Jaka favorito norgehiagoka honetan. Eta gero iganderako azken bi partida geratuko litzaizkiguke, bertan Urrutiko Etxea eta Salaberria izango dira alde batetik. Hemen Iker Salaberria ikusten du nik favorito. Mikel Urrutiko Etxea azken norgehiagoketan ikusten ari gara, nahiko kamuts, pilotari abiadurarik eman ezinik, baina esperientzia ere hor dago, kudeatzeko garaian. Iker Salaberria ere gainera debutaria izango da urtengo Lauterdiko txapelketa nagusian, lehengo urteko promozio txapelketako saria eskuratu da urtengo izuetarrak, eta Mikel Urrutiko Etxearen aurka neurtuko ditu indarrak final 8renetan, eta hemen Iker ikusten dut favorito batez ere, defentsan eta hobekuntza ikeragarria egin duelako, tantoa honi egin behar zaiolako, honek ez duelako galtzen,
Eta Mikel Urrutikoetxea azken partidetan nahiko kamuz ikusi dugu, esan bezala hor abiadurarik eta ezin dio eman pilotari, horrek sakean ere mugatuko dio noski, gero piloteoan Salaberriak une honetan abiadura gehiago ematen dio, eta horregatik Iker Salaberria hori osotasunean hartuta, Iker Salaberria favoritotzat hartu behar da norgehiagoka honetan, eta final zortzirentako azken norgehiagoka Elezkano bigarrenak eta Peñak jokatuko dute. Hemen Jorander Peña ikusten dut favorito, batez ere egin duen udagatik. Uda ikeragarria egin du Jorander Peñak, jauzi hori eman du ez lehen mailan berresteko, eta halaxe egin du, naiz eta Mastersean ezin izan diren finalera sailkatu, jauzi hori eman egin du Jorander Peñak, eta hori oso garrantzitsua izan da aurrelari Tolosarentzat. Daniel Elezkano egia da, Darioren aurka kanporak eta gainditu zuela, baina Peñak abiadura askoz ere gehiago ematen dio, horrez gain lauterdian ere demostratu du zenbateraino iritsi daiteken, eta horregatik Jorander Peña aterako da favorito. Honen bestez, multzoak geure pronostikoen arabera horrelaxe geratuko lirake. Multzo batean Pello Etxeberria, Jaka eta Salaberria, Pello Etxeberria, Ezkurdia, Jaka eta Salaberria, eta hemen Ezkurdia eta Jaka ikusten ditut aurrera sailkatzeko. Alde batetik Joseba Ezkurdia, egungo txapelduna, noski hor sartu behar dena, bai ala bai, gainera uda amaiera ikeragarria egin du, udan zehar ere oso ongi aritu da, Mastersa irabazi du, oso puntu honean dagoen pilotaria da une honetan Joseba Ezkurdia, eta gero Erik Jaka esan duguna. Konfiantza handiarekin ari da, tantoa amaitzeko erraztasun hori badirudi itzuli zaiola ez, zuk pilota bateri Jakari aurrean uzten badin badiozu honek amaitu egingo dizu, eta horretan ari da Erik Jaka, eta Pello Etxeberria hor sar genezake, baita Salaberria ere, baina bi horiek puntu bat beheraxeago ikusten ditut. Batez ere Jakaren aurkako norgehiagokak bai berdinduak izango dira, baina Ezkurdiari aurre egiteko kapazen ikusten dudan une honetan Erik Jaka da. Eta beste multzoa horrelaxe geratuko litzake, Altuna, Artola, Elordi eta Peña. Hemen Altuna eta Elordi ikusten ditut sailkatu daitezkela. Ez, barkatu, gaizkien dugu kombinazioa, eta ez dut berriro grabatuko, bizi esango dugu. Ezkurdia, ez hori da, ongi egin dugu, barkatu. Une honetan burua pixka bat joan da dut. Eta, Altuna, Elordi, Artola eta Peña. Eta hemen Altuna eta Elordi ikusten ditut sailkatzeko amazen. Hala ere, oso multzo berdindua izango da hau, eta ziur aski nik esango dudan pronostiko hau ez da beteko. Elordi esaten dut, egungo txapelduna delako buruz buru, baina beste biak ere oso parean daude, behar bada Peña Artola baino koskatxo bat gorago, baina biak orokorrean oso ongi ari dira. Elordik behar bada uda ez du oso ona egin, baina nik uste lauterdikorako puntu oso honean helduko dela, aurrelari maila biharra, eta ikusiko dugu ea ze gertatzen. Gero, honen bestez, Ezkurdiak eta Jakak, Ezkurdiak eta Elordik jokatuko lukete finalerdia, hemen Joseba Ezkurdia ikusten dut favorito, eta gero beste finalerdia Altunak eta Jak, eta Altuna ikusten du favorito. Eta honen bestez finala errepikatu egingo litzake, Altuna eta Ezkurdia. Ze nahi duzu esatea, ez dut beste zer berririk esan, baina bi horiek gaur egun lauterriko luze batean garaitzea oso zaila da, errealitatea horixe da. Lehengo urtean ikusi genuen, bai batak eta bai besteak bere gora berak izan zituzten, baina azkenean biei jokatu zuten sekulako finala. Eta bertan Joseba Ezkurdia emango dut favorito orain dagoen unean. Beraz, Joseba Ezkurdia urtengoan ere lauterriko txapelketako favorito. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, urrengoan gehiago izango duzue, urrengo bideoa gainera promozio txapelketaren analisia izango da, beraz, ordura arte ongi izan, agur.